Argazki kamera digitalek esposizioarekin, koloreekin eta sentikortasunarekin lotuta dauden hainbat parametro doitzeko aukera ematen digute argazkia atera aurretik. Ikus dezagun parametro horiek zertan diren. Esposizioaren berdinketa deitzen den funtzioak, objektibo barrura sartzen den argi kantitatea erregulatzeko aukera ematen digu. Funtzio hori, argazki kameretan EV izkiez agertuko zaigu. Argazki kameraren menuan aurkituko dugun esposizio balio bakoitza, diafragmaren irekidura urrats bakoitzari dagokio. Beste modu batera esan da, F zenbaki bakoitzari. Horrela bada, gehi bat, esposizio balioa aukeratzen badugu, diafragmaren irekidura F zenbaki bat irekiko dugu. Esaterako, bat zati irurogeitik, bat zati hogeita hamarrera irekitzen badugu, esposizioa bikoiztu egingo dugu. Alderantziz, ken bat esposizio balioa aukeratzen badugu, diafragmaren irekidura F zenbaki bat itxiko dugu. Esaterako, bat zati 125-tik, bat zati 60-ra izten badugu, esposizioa erdira murriztuko dugu. Argazki kamera digitalak aukeran jartzen dizkigun balioetatik aukeratzen dugunaren arabera, argazki argiagoak edo ilunagoak lortuko ditugu. Diafragmaren irekidura aukeratzeko, kontuan izan behar dugu argazkian jaso nahi dugun tokiaren argitasuna. Sani 16 araua esposizio zuzena kalkulatzeko orduan abia puntu gisa erabiltzen den araua da. Argazkilaritzaren hastapenetatik datorren kontua den arren, gaur egun ere indarrean dago. Sani arauak zera dio, ganorazko argazki bat lortzeko sentsorera iristen den argi kantitateak beti berdina izan behar du. Jakin badakigu, sentsorera iristen den argi kantitatea aldatu egin daitekeela diafragmaren irekidura edo obturazio lastertasuna aldatuz. Horrezaz gainera, argazki kameraren sentikortasuna ere kontuan hartu behar da. Horregatik, argi kantitate jakin batez egin nahi badugu argazkia, parametro horien hainbat kombinaketa erabil dezakegu. Sani arauaren taula osoa hauxe da. ISO balioa 100 delarik, 4000rengo obturazio lastertasunari, F2 irekidura dagokio. 1000-ren bateko obturazio lastertasunari, F4. 250-rengoari, F8. 60-rengo obturazio lastertasunari, F16. Horra hor, argazki kamerek egiten dituzten kalkuluak haien menuko era automatikoa aukeratzen dugunean. Bukatzeko, zera esango dizuet, dekoratu batean argiztapen batekin ari garela, diafragmaren irekidura eta obturadorearen lastertasuna aldatuz, hainbat argazki egiten baditugu, emaitza oso ezberdinak izango ditugu. Enkuadratzerakoan, kuadroaren barruan hartu ditugun gune zuriak, zuri agertzen dira argi naturalaren eraginez, baina beste era batzuetako argien eraginpean, beste tonu batzuk isla daitezke argazkian. Ikusmenezko efektu hori dekoratua argitzeko erabili ditugun argien kolore temperaturagatik gertatzen da. Eguzkiaren argiak, argi naturalak, argazkiko objektu zuriak zuri agertzen ditu. Lanpara baten argiak aldiz, objektu zuri horiek laranja kolorekoak agertzen ditu. Eta objektu zuri horiek argiztatzeko kandela baten argiaz baliatzen bagara, are gorrixkagoak agertuko ditu. Egun sentiko eta arratseko argi naturalarekin ere, argazkiko objektu zuriak laranja kolorekoak agertzen dira.
Taularen beste muturrean, objektu zuriak urdinska agertzen dituzten argimotak dauzkagu. Egun goibeletako argia eta hainbat fluoreszenteek ematen dutena dira, objektu zuriei tonu urdinska eransten dietenak. Zurien balantzearen doikuntza modu automatikoan edo eskuz egin daiteke. Modu automatikoa ezartzeko, erabiliko dugun argi iturria adierazten duen ikurra aukeratu baino ez dugu egin behar. Atera nahi dugun dekoratua eguzkitan badago, eguzkia adierazten duen ikurra aukeratuko dugu. Egun goibeletan, odeia adierazten duen ikurra. Goritasun lanparek argiztatutako dekoratuetan, bonbila adierazten duena. Eta dekoratua fluoreszentez argiztatuta badago, fluoreszentea adierazten duena. Zurien balantzea eskuz doitzeko zera egin behar dugu. Hasteko, azalera zuri bat, folio baten tamainakoa, argazkiak egiteko aukeratu dugun dekoratuaren barruan toki argi batean kokatuko dugu. Ondoren, argazki kamera foliorantz zuzenduko dugu, folioak kuadro osoa bete arte. Bukatzeko, zurien balantzea memorian gordeko duen agintea sakatuko dugu. ISO izenak argazki pelikulen sentikortasuna adierazten du. Hau da, pelikulak argiaren eragina jasotzeko duen ahalmena. Argazkilaritza digitalean ere erabiltzen da ISO kontzeptua. Hori bai, argazkilaritza digitalaren kasuan, ISOk argazki kamerak argiarekiko duen sentikortasuna adierazten du. Argazkiak ateratzerakoan, ISOren balio handiekin, balio txikiekin baino, obturazio lastertasun handiagoz lan egiteko aukera izango dugu. Ehun ISO balioa aproposa da egun eguzkitsuetan erabiltzeko. 200 ISO balioa egun goibeletan erabiltzeko da aproposa. 400 ISO balioa aproposa da mugitzen ari diren objektuen eta pertsonaien argazkiak egiteko eta barrualdeetan erabiltzeko. Argazkilaritza klasikoak ez bezala, argazkilaritza digitalak argazki kameraren sentikortasuna aldatzeko aukera ematen du argazki bakoitzeko. Hori dela eta, argi natural gutxiko barrualde batean gaudelarik, argazki kameraren sentikortasuna goreneko balioan jarriz atera ahal izango dugu argazkia, flasharen beharrik gabe. Horrela egin ezkero, itzal leunagoak eta kolore naturalagoak lortuko ditugu gure argazkiarentzat. Argazkiak gauez egin nahi izan ezkero, ezin hobe etorriko zaigu argazki kamerak sentikortasuna handitzeko eskaintzen digun aukera. Sentikortasuna handiago hori eta esposizio luzea kombinatuz, emaitza harrigarriak lortzen dira. Ikus ditzagun argazki kamera digitalen kliska egiteko aginteak eskaintzen dizkigun aukerak. Kliska egiteko aginteak hiru posizio dauzka. Lehenengoan argazki kamera geldi dago. Bigarrenean agintea erdiraino edo sakatuta dagoenean fokatzeko eta esposizioa doitzeko aginteak martxan jartzen dira. Hirugarrenean agintea azkeneraino sakatuta dagoenean obturadorea ireki eta itxi egiten da argazkia egiteko. Ikus dezagun orain, kliska egiteko agintea bigarren posizioan jarrita zer nolako aukerak eskaintzen dizkigun argazki kamera digitalak. Argazki kamera digital guztiek daukate fokatze automatikoa funtzioa. Goiko eta erdiko gamako argazki kamera batzuk bakarrik eskaintzen dute fokatzea eskuz egiteko aukera. Fokatzea automatikoa oso ondo dator argazkiak bizkor egiteko, baina hala egindako argazkiek gure asmoa ez asetzea gerta daiteke.
Argazki, kamera digitalen fokatze automatikoaren berezitasun batzuk ikusiko ditugu, adibide bat dela medio. Hasteko, aukeratutako eszena koadroan antolatuko dugu. Argazkiaren elementurik garrantzitsuena erdian kokatuko dugu, eta kliska egiteko agintea bigarren pozizioraino sakatuko. Orduan, argazki kameraren mekanismoak martxan jartzen dira, eta elementua fokatzen dute. Jarraian, kliska egiteko agintea sakatuta daukagularik, atzera egingo dugu gustuko kuadroa berriro ikusgailuan izan arte. Argazkiko elementu garrantzitsuena fokaturik daukagu, baina orain ez dago kuadroaren erdian. Gustuko kuadroa daukagularik, kliska egiteko agintea bigarren posiziotik hirugarreneraino sakatuko dugu argazkia egiteko. Esposizioa blokeatzeko aurreko adibidean egin duguna egin behar dugu. Alegia, gustuko kuadroa aukeratu ondoren, kliska egiteko agintea erdiraino sakatu eta eutsi. Horrela, argazki kamerak esposizioa memorian gordeko du kliska egiteko agintea askatzen ez dugun bitartean. Esposizioa finkatu ondoren, gustuko enkuadrea egiaztatuko dugu eta kliska egiteko agintea guztiz sakatuko. Bi funtzioak erabilizkero, fokatzearena eta esposizioa blokeatzearena, gure estilo propioa erantziko diegu argazkiei. Baina ez dugu ahaztu behar, bi funtzioak batera jartzen direla martxan. Horregatik, kontu zibili behar dugu, batez ere, fokatze guneak eta argiztapenaren argi nagusiak bat ez datozenean. Prestatu, kliska egin eta egiaztatu, beste aukerarik ez dago. Dena dela, ez da hain larria. Argazki kamera digitalekin ari gara. Beraz, nahi adina aldiz egin dezakegu kliska. Eta emaitza ezpada gure gustukoa, argazkia ezabatu eta berriro saiatu. Argazkietara aldatu nahi ditugun elementuak ez dira beti geldirik egoten. Haurtxoak lau hankatan ibiltzen dira. Zakurrek jauzi egiten dute. Autoak errepidean ziztu batean ibiltzen dira. Kasu horietan guztietan, obturazio lastertasun altua erabili behar dugu, irudiaren mugimendua izoztu ahal izateko. Argazki kamera digitaletan obturazio lastertasuna segundo frakziotan adierazten da. Segundo erdia, laurdena, zortzirena, amabostena, hogeta amarrena, hirurogeirena, ehunda hogeita bostena, berreunda berrogeita amarrena, bosteunena, milarena, bi milarena, eta abar. Frakzioaren bigarren zenbakia zenbat eta txikiagoa den, orduan eta laburragoa da esposizio denbora. Ondorioz, obturazio lastertasuna handiagoa izango da. Egingo dugun argazkiaren eta argazkian hartu nahi dugun pertsonaiaren lastertasunaren arabera, obturadorearen lastertasun handiagoa edo txikiagoa erabiliko dugu. Izan ere, lauan katan dabilen aur baten lastertasunaren eta kirolari baten lastertasunaren artean, alde handia dago. Mugitzen ari diren elementuei argazkia egiterakoan, diafragmaren irekidura ere kontuan izan behar dugu. Hau da, sentsoreraino eraman nahi dugun argi kantitatea. Diafragmaren irekiduraren balioak F zenbakiez adierazten dira. F zenbakiak hauek dira. 1,2, 2, 2,8, 4, 5,6, 8, 11, 16 eta 22. F zenbakiek diafragmaren irekidura handiagoa dela zenbakia txikiagoa den neurrian adierazten dute. Hau da, irekidura handiena zenbaki txikiena aukeratuz lortzen da. F 1,2 aukeratuz alegia. F zenbakiaren gorako urrats bakoitzeko
Diafragmaren irekidura erdira murrizten da, eta beherako urrats bakoitzeko bikoiztu. Alegia, F zenbakia bitik 2,8ra aldatzen badugu, sentsore elektronikoraino iritsiko den argi kantitatea erdira murriztuko dugu. Aldiz, bitik 1,2ra aldatzen badugu, sentsorera iritsiko den argi kantitatea bikoiztu egingo dugu. Horrezaz gainera, gogoratu, argazkilaritza klasikoan bezala, diafragmaren irekidurak ezartzen duela eremu sakonera edo argazkiaren garbitasun gunea. Garbitasun gune hori, fokatutako elementutik aurrealdera eren bat eta atzealdera bieren luzatzen da. Beraz, diafragmaren irekidura zenbat eta txikiagoa izan, orduan eta eremu sakonera handiagoa izango dugu. Eta alderantziz, diafragmaren irekidura zenbat eta handiagoa izan, orduan eta eremu sakonera txikiagoa izango dugu. Obturazio lastertasuna eta diafragmaren irekidura kombinatuz, enkuadrearen tamaina eta barruan dagoena aldatu gabe, alde handiko argazkiak lor daitezke.